Kaixo, Koldo Biguri naiz, eta hau Euskara OK kanala da, Euskara zuzenaren kanala. Gaur, kopuru eta kantitate hitzei buruz hitz egin nahi dizuet. Izan ere, ez dira berdin-berdin erabiltzen, ez dira sinonimoak, eta jende askok ez ditu ondo erabiltzen beti. Ikusi dezagun zergatik. Kopuru hitza gauza kontagarriekin zenbatu daitezkeen gauzekin bakarrik erabili daiteke. Adibidez, denda batean hainbat sagardo botila erosten balditut, esan dezaket, erosi dudan sagardo botilen kopurua hainbeste dela. Sagardo botilen kopurua. Baina sagardoa berez ez da kontagarria. Botila batean dagoen sagardoa da, ez da sagardo bat edo bi sagardo. Beraz, botila baten barruan dagoen sagardo kantitatea esan behar dugu. Ez sagardo kopurua. Kasu konkretu horretan, sagardo kantitatea bakarrik izan daiteke. Baina kantitate hitza ere erabili daiteke aurreko zentzuan, hau da, zenbat sagardo botila erosi ditudan esateko, esan dezaket, erosi ditudan sagardo botilen kantitatea honen beste da. Beraz, kantitate hitza erabili daiteke bai kontagarriak diren gauzekin, eta bai kontagarriak ez diren gauzekin ere. Baina kopuru hitza bakarrik kontagarriak direnekin. Horrek esan nahi du, gaizki dagoela, adibidez, botilaren barruan dagoen sagardo kopurua honen beste da. Izan behar da bakarrik, sagardo kantitatea. Sagardo kopurua esaten balin badu, dira zenbat sagardo dauden, edo zenbat sagardo edan ditugun, edo lako zerbait. Beraz, ondo bereiztu noiz erabili kopuru eta noiz erabili kantitate. Eskerrik asko, eta hurrengora arte.